urreak bidea nahiko markatuta utzi zuen eta esan da orain arte gelditu gabe ibili gera. Rioko domina horrek ekarritako konpromezuekin. Baina bukatu zenetik entrenatzeko gogo askorekin, hobetzeko gauzak ditun eta horiek lantzeko gogo askorekin ere nengoen. Urritik gutxi entrenatzen gogorraitu naiz eta ja pixkanaka denboraldi berria azkenean hastear dago. Ekainaren hasieran Europako txapelketa izango dugu Eslovenian eta iraia bukaeran eta iraia aurri hartzen duen asteburu hortan munduko txapelketa Apon. Aurten hitzordu nagusia Apoko munduko txapelketa izango da niretzat. Europeoa pixka bat alde batean uzten dut, naiz eta joango naizen. Baina hori ilusio fuerteena jarrita Apoko txapelketan izango da. Ezagutzen dugun kanala eta etxetik gertu dagoen kanala. Eta abantaila suposatzen duen ez dakit. Konpetidore guztiak Japon asko entrenatzen ari dira, asko juten ari dira, eta azken urteotan bertara entrenatzera desente joaten dira ere. Orduan, abantaila ezakit, agian etxetik gertu egotearena izan daiteke abantaila handia. Giro polita egongo da gainean. Mundu guztia animatu nahiko nuke ara juteko ikustea, Frantziak antolatzen dituzen munduko txapelketak beti oso ikusgarriak izaten dira. Giro honean eta munduko eslalon politena da ikusgarriena ikusteko aukera izaten da. Ez ditugu gehiek ikusi, internetetik bideoren bat ikusten saiatzen naiz bestean lauden ikusteko eta indartxo datoz Jessica Foxek egin dituen konpetizioak Australiarra da eta Australian otsailean konpetizio pare bat egon zian eta oso azkarra izan da, baina benetan azkarra. Ricarda Funk Alemaniarra lehen urtean jokutarako klasifikatu etzenak ere aurreko asteburuan konpetizioa izan du Eslovenian eta emaitzak ikusita sekulako denborak egin ditu eta ikusten da oso fin dabiltzala eta benetan oso azkarrak eta gaina gose handia dutela, irabazteko gose handia dutela. Denbora asko falta da, baina denbora hori oso azkar pasatzen da. Ez dut Tokioroekin obsesionatu nahi hundikan, baina Tokio jaburua dut. Eragina nolabait badu, epe pixka bat luzera begira erronka badaukat eta baino batez ere orain hobetu nahi dut. Uretan eroso sentitu nahi dut, uretan rekurtso askokin egon nahi dut, askotan improvisatu egin behar izaten delako eta improvisazio hori gero eta arinago izan.